Arratsalde on eta ongi etorri azokan gaur saioaren arratsaldeko programara. Ordu bete eskas geratzen da aurtengo Durangoko azokaren lehen eguna amaitzeko eta guk datozen minutuotan lehen egun honek eman duena eta oraindik ere emateko duena zeuei gerturatzen saiatuko gara. Horixe izango da gure gaurko asmoa eta esan behar da ez dela lan erresa izan gaurko azokak eman duena laburbiltzea, izan ere indar betean hasi da azokaren 52. edizioa. Martxel Rodríguez dantzariak bere ikuskizunarekin zabaldu ditu gaur goizean ateak eta zabaldu dituenetik ehunka eta ehunka bisitari izan dira ate horiek zeharkatu dituztenak. Nondik etorri dira, zertara eta zer iruditu zaie aurtengo azoka? Erantzun horien bila ibili da edo dabil Amaia Txintxurreta. Berdina, eguna pasatzera lagunekin eta diskoak erostera. Zuek ere, diskoren bat erosi alduzue? Ez, gaur ez, bihar edo. Bihar. Bai. Gaur pixka bat ikusi zer dagoen? Bai. Eta gaueko kontzertura geldituko zarete, ala? Ez, gaur ez. Ez. Zapanduan. Ederki. Ondo pasa, hemen badauzkagu beste lagun gehiago. Zuek gaurkoan esan behar dizueguna da, goazenekin ilara luzeak egon direla, izan ere sinatzen izan dira protagonistetako bi, eta zuek zer, lortu duzue? Bai. Irakutsi. Hortzen diskoa, kamiseta, nortzuk izan dira, nortzun sinadurak lortu dituzue? Eli eta Julen. Eta, zer sentitu dituzue, hola nahin gertu ikustean eta? Ba... Lotza, zergatik? Zakit. Telebistan asko jarraitzen dituzue? Bai. Bai. Eta pozik orduan, ez da? Bai. Eta alabak pozik egonda, guraso ere bai pentsatzen dut. Bai, oso. Ilara purtsoa luzia izan da, baino merezi izan du. Gaurko helburua hori zen, goazeneko kamiseta erostea edo beste helburu batekin? Baita ikustia purtsoa liburuak eta beraientzako batez ere irakurtzeko eta bakitzu saletasun hori bultzatzeko, ez da? Libururen bat bai, erosi duzue? ikusten ez du bukatu eta ointxe goia sostera be. Bueno, hortzen utziko zaituztegu orduan, liburu dotoreren bat aurkitzen duzuen, mila esker, eta hemen badaukagu beste guraso bat ere, gaurkoan nondik etorri zarete zuek? Gu Azpeititik. Azpeititik eta ze asmorekin etorri zarete azokara? Pixket ze ambiente daun ikusi eta pixket egutegin bat, urteago egutegin bat erosteko, o liburu txokin bat, o ipuin batzuk, denbora pasatzuk, ikusteko zer dago. Eta erosi duzu zerbait, momentuz ikusi egin alduzue bakarrik? Egutegi batzuk eta denbora pasatzuk erosi ditugu eta, bueno, arratzalde pasa egin dugu eta orain pixkara, gara tiro. Urteroko zita izaten alda zuendako Durangoko azoka? Bai, urtero tortzeka zerbait ikustera, o egutegi bat, o beti erortzen da zerbait, así que, bai. Zer dauka honek berezi egiten duena? Daukan, ez da, ambiente, euskal kutsuko ambiente politau. Ondo primeran segi, eskerrik asko, eta txomin ikusten duzu eguna azokara gerturatzen direnak gustura daudela hemen ikusi, entzun eta guzti horrekin. Postekoa da hori entzutea, Amaia, eta orain segidan hemen ditudan bi gonbidatuak aurkeztuko dizkizu. Esan behar da, iazko azokan zalantza barik sentsazioetako bat, Untza taldea izan zela, lehenengo diskoarekin, Ertzetatik izeneko diskoarekin, etorri ziren Durangora, eta sekulako arrakasta izan zuten. 52. ere, hementxe ditugu lan berria dutela, besapean lan berria eta berezia batetik, luzapena bi abesti dituelako diskonek, baina bereziago edo batez ere, bertatik ateratako diru guztia Aspanogi elkartearentzat, aurmin bizidunen gurasuen Gipuzkoako elkartearentzat izango delako. Eta gaurko honetan nirekin, bi aldeak ditut batetik, Untza taldeko Josune Arakistain eta bestetik Aspanogiko Mikel Jarza. Josune eta Mikel, arratsalde on bioi ere. Bueno, esan dugu, nolabait ere Untzaren disko berriak biak batu zaituztela, bai Untza eta baita Aspanogi ere. Nola sortzen da kolaborazioa? Beno, junginan oin dela urte bete Donostiako ospitalera, goazenekin, gutarrekin barkatu, bideoklip bat grabatzera eta bertan ezagutu genitun eta esperientzia horrek asko mugitu zigun eta hortik handator harremana. Han, ospitaletik irten ziren pizkatxo bat, Bai, mugituta, bai. Eta orduan, gu sorpresa handiz hartu dugu, egun baten, deitu ziguten, nahi zutela etara abesti batzuk, guretzako, eta oso pozik, familia guztiak
sorpresa handi sartu zuten, eta bueno, hemen gauz, eskertzeko beraiei detaile hori. Eta disko aurkezteko baitere, Lumak du izena diskonek, esan bezala 2 abesti ditu, Elurretan eta Zer izan abestiak. Josune, propio proiektu honetarako sortu dituzue, aurretik zen dituzten abestiak dira, nolako abestiak dira? Bai, propio sortu ditugu proiektu hontarako. Batez lehenengo kanta Elurretan, ospitaleko esperientzia hortan oinarrituta dago, umietan, eta beraiek transmititu zigutena, kantu honen bidez isladatu nahi izan dugu, eta bigarrena Zer izan da Mafalda eta Tremenda Jauriakin kolaborazio gisa sortutako kanta bat. Oso desberdinak dira, bata Elurretan lasaixeagoa da, emozionalagoa da, eta Zer izan indartsuagoa. Mikel, pentsatzen dut entzungo zenituela, ez da, abestiak? Bai. Zer iruditu zaizkizu? Oso politxak, oso politxak. Aspanogi elkarteak esan dugu, aurre bizidunen gurasoen Gipuzkoako elkartea dela, ia 20 urte daramatzazue zuek lanean, Mikel. Piskat, azalduko zu, zein da elkartetik egiten duzuen lana? Gure lana da, azkenean, itxaropena eta elkartasuna emotia familiak berriei. Umiekin agertzen direnak ospitalean eta albiste txar hori, bere umian, binbizia kala, eta laguntzen dugu, hori, elkartasuna emoten, eta handakagu langile batzuk, Aspanogi, eta orduan laguntza guzti emoten dugu, aldun guztia behintzen. Bai, psikologiko, gero, umiei ez faltatzia ezer, ingresuak oso luziak izaten dira batzutan, eta orduan pasatzen du familia ordu askoan. Egunak eta orduan eitzen dugu aldoguna Babes hori emateko, ez da? Errez izateko ospitaleko bizitza. Momentu honetan zenbat kide zaudete zuen elkartean? 160 inguruan gauz. Gara talde txiki bat, baina, saiatzen gara agertzea leku askotan, jendia sensibilizatzeko, eta, Eta hori galdetu behar nizun, jendea, gizartea, sentsibilizatzen da horrelako gaiekin erakusten dizue, zeuen edo beraien babesa? Guretzako izan da, hori esan duten alen, geratu gara harrituta, ostia, untzako nahi dutela guri lagundu, eta batzen dugu laguntza asko, umiak ikasten dauzela batxillerrian, momentu honetan taldeak, elkarteak, kirolako elkartea, harremenetan jartzen dira gurekin, eta jende pilo bat dago laguntzeko. Eta pixa bat ikustarazteko, bizibilizatzeko, ez da? Minbizidun aurrek dituzten arazoak eta ikusten beharrak, ez da? Pixa bat hori ere izango da zuen helburua. Beharrak aurten izan da guretzako urte handixa, ez? Beti geuden ospitalean eukitzia psikologo bat Aspanogiko familientzako. Eta aurten bazan lehengoko erronka bat eta lortu dugu. Aurten lortu dugu hori eta izan da guretzako hori. Beraz, babes hori eskertzen dela, ez da nola esateko. Zuek, Josune, hemen egongo zarete, gaur hemen egongo zarete, datozen egunotan ere hementxe egongo zarete Lumak disko honekin. Bai, hori da, Durangoko azoka egun guztietan, ibiliko gara norbait, estanean firmatzen eta... Eta harrera ona izan du. Hori da. Zizan ere Lurretan abeste adibez entzuten da irratian, eta badia baina ez da, pixkanaga bere bidea egiten. Hori da, gustatzen zaie jendia eta ala segitzea, bai. Eta bertatik ateratako dirua, zeuendako izango da Mikel, badaukazue proiekturen bat hori bideratzeko, edo beharren arabera joango da hori? Betetzeko proiektu bat dakagunak zabalik, azkenian, beti sortzen dira proiektu berrizak, baina, elkartean daoz gaztuak, fijuak, batu behar direla, eta azkenian, diru laguntza honekin be,
Bai, beti bultzadatxo ona izango da. Errezagoa izango da. Mikel eta Josune, eskerrik asko, geurekin egotegatik, disko berezi hau aurkeztegatik, esan, diskoa sinatzen, 5 egunetan egongo zaretela, Maukaren estanean, ezta? Txomi, gauzatxo bat, esatia, hori, Azpanoiko familien bizitza, mundu guztia bezalakoa zaila gala, ez? Baina olako elkartasunak inta asko zerrezagoa izaten da. Eskerrik asko. Eskertza untza taldeari. Eskerrik asko Mikel bioi, Josune zuri ere baita, eta disko hau asko saltzen den, eta zuek Azpanoikoak ahalik eta proiektu gehien aurrera ateratzeko aukera daukazuen. Eskerrik asko bioi ere. Zuei, Esan dugu goizeko 10:00 Martxel Rodríguez dantzariaren ekitaldiarekin edo ikuskizunarekin zabaldu dituela ateak Durangoko azokak, esan behar da, baina irekiera ofiziala nolabait esateko, eguerdian izan dela areto nagusian, bertan izan dira, besteak beste, Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntz Politikako sailburua den Bingen Zupiria, Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura eta Euskara diputatua den Lorea Bilbao eta beste hainbat gonbidatu, baita Yolanda Arrieta idazlea ere, eta hain zuzen ere, ekitaldi ofizial horren laburpentxo bat ikusiko dugu segidan. Niretzako Durangoko azoka saltzeatzeko leku bada. Pixka bat kulturizatzeko leku bat, libururen bat erosteko, eta gero turismo pixka bat egiteko ere lekuare bada. Saltzen dute euskal produktuak eta oso euskalduna basara hona etorri alzara. Ondo pasatzeko lekua. Familiarekin goiza pasatzeko beste modu bat. Egun polita pasatzeko aitzakia, bai. Opariak erosteko toki bat da. Niretzako Durangoko azoka plazerra da. Gazte-gaztean itzenetik memorian izan dudan bizilagun bat. Sormenaren lurraldea amaren etxea da. Barrura begiratu dut, ni 54 urte daukadaz eta 25 urte daroa daz honetan. Orduan pixkat tartetxo bat hartu dut barrura begiratzeko eta gogoratzeko zelan egotena zen, zergatik sortzen dodan, zergatik bizi naizen sormenaren lurralde hortan, ezta? Orduan ahalegindu naiz pixkat kategoria edo konzeptualagoa dan halako diskurso modoko bat eratzen, baina beti literatura astu barik. Eta gero hori pixkat jasteko lotu edo jantziot 25 urte hauetan egindako hainbat testutatik hartutako laginez. Eta jo naiz hoixe josten, da gero josiala konturatu naiz arnaz zabalagoa ere behar da, bela beste disziplina batzuk sartzea eta irudia neukan lehengo buruan, baina gero pentsatu nebanez mugimendua isiltasun beteak sortzeko eta belarriaz batera begi hutsari erreparatzeko eta tarte bat denbora hori guzti hori jasoala irakurle entzule ikusleak denbora eduki dezan hori guztia bereganatzeko, ezta? Eta holan berbetan jarri ginen eta dantzaria eta bi dantzari gazte, bale, venga, jazta. Da holan txeikun ginen, lehen esan dudan moduan puntadaz puntada osatzen da sormena, pausoz pauso, eta orduan pauso batek bestera eroan nau, puntada batek hurrengora eroan nau, eta holan osatu da, gaur goizean egin dugun performance edo ekitaldi hau. Gutariko askoren sormen lurraldea mundua da. Hala ere, eta beste gauza askoren ondotik, sormenaren lurralde gure hori euskara da. Uste dut euskarak, euskal hiztun berriak lortzeko eta euskara gehiago erabili dadin behar beharrekoa duela inguruan sistema oso bat edukitzea, ezta? Eta horretan uste dut garrantzia handia dutela eduki erakargarriek, hizkuntzaren erabilera zentzu guztietan bultzatuko duten edukiek. Hori sormena da, eta sormenaren atzean daude sortzaileak. Eta uste dut Durangoko azoka eskaparate bada, sormen hori ikusteko, baina uste dut aukera ezin hobea dela hori sortzen dutenei, sortzaileei, gure errespetua erakusteko. Esateko behar ditugula. Sortzen dituzten eduki horiek beharrezkoak ditugula pertsona bezala, eta kasu honetan hizkuntzaren bultzada egiteko erabiltzaile bezala, ezta?
Eta orduan, uste dut, aukera hori aprobetxatu egin behar dugula Durangora gatozenean ere. Sormenaren lurraldea, barne bulkadez jalgi ohi delako, ezina ekin bilakatzeko. Sortzea sinestea bada, sortu egin nahi dut. Sinestea sortzea bada, sinetsi egin nahi dut. Eta bitartean, behin eta berriro bizi hasieraren hasia. Sormenaren lurraldea da. Garrantzi berezia ematen diot sortzaileen kontu honi. Uste dut, begi bistan eta agertokien ipini behar ditugula sortzaileak. Horrek garrantzia handia dauka. Gero, uste dut, erakundei dagokigula, baldintzak sortzea eta azpiegiturak sortzea, sortzen diren produktu horiek merkatura iritsi ditezen, eta merkatuak, alegia, herritarrok ezagutu ditzagun da, erabili ditzagun da, erosi ditzagun eta disfrutatu ditzagun, ezta? Horiek dira gure kultura politikak, eta orduan uste dut hor jarraitu behar dugula erakundeok aleginean, eta gainera uste dut oso gertu egon behar dugula baita ere, eduki horiek sortzen eta edatzen laguntzen duten industria txiki horietatik, ze horiek ere badute zer esana kasu honetan, eta uste dut adi egon behar dugula zer esaten diguten horiek ere. Hitza da, musika da, beroa da, elkarrekintza da, irudia da, hotsa da, hotza ez, hotsa, zarata bada, harremana da, irudimena da, besarkada da, muixua da, eta papelaren, musikaren, irudiaren atzean dagoen lehenengo bulkada ere bada. Durangoko azokara etortzen direnek askotan ez dute jakiten non zer dagoen, eta hori jakiteko informazio puntura joatea izaten da honena. Alaxe egin du Amaia Txintxurretak, momentu honetan informazio puntuan da, bertan dagoen Ester Sotorekin, ez dala, Amaia? Bai, alaxe da, Txomin Ester Sotorekin hementxe gaude, landako egune honetan erdian dagoen informazio puntu honetan. Ester, gaurkoan zenbat jende etorri da ona zuen gana informazio eske? Guk kalkulatzen dugu 4.000 pertsona inguru hurbildu direla. Ze egitarauak hartzen da biez, baten batzuk bai, beste batzuk ez, eta 1.000 eta piku egitarau barandu dugu. Beraz, kalkuloa hoize da. Eta zer da hemen zuek banatzen duzuen informazioa? Bai, alde batetik dugu planoa, jende asko eskatzen dauena, eta jakiteko non dauzen argitaletxeak. Bestetik egitaragoa daukagu, eta programazioari buruz galdezka datoz. Batzut datoz, ja, debereak inde, eta apur bat olentzeri begira, zer erosi nahi duten jakinda. Eta beste batzuk galdezka dabeiz, liburu zehatz bat non topauliken, hori webgunean begitzen dugu. Orduan apur bat danetari dau, eta sinaduren bila bebai, beste batzuk bebai. Beraz, informazio hori guztia, hemen ordenagailuan daukazu zuzenean liburu zehatz bat nahi izan ezkero, hemen zuek sartzen duzue izenburua, eta esaten diozue zehazki zein puntutara, hemen mapako zein puntutara joan behar diren. Bai, hori da. Izenburua edo bestela egila bejakin da, edo argitaletzea. Danetarik dago apur bat, esan gure dut, batzuk nahi dabie Arkaitzkanoren azkena, edo Arantza Urreta Bizkaia, edo Angel Ertzundi, edo Toti. Baina, bai, saiatzen gara eta gehiengoetan asmatu iten dugu. Eta egitarauan datozen kontzertuak eta ahotseneko zuzeneko hoiek eta hori jendeak ja jakinda ekartzen du, zuek zarete horre gidari moduan ibiltzen zaretenak, esan dakoa batzuk bai, beste batzuk ez. Bai. Normalien etorten di jakin barik, orduan, egiten da biena da, oin zer dau, musika badau, berton oin deko hau edo hau, eta izen batzuk, fama dekienak edo Rafa Rueda adibidez gaur goizien egondana, dendea badator bere bila, zuzenean. Bai, programa antolatzen dugu guneka, orduan, guztientzako dau. Areto nagusian programazioa, eta txikiekin
jende asko hurbiltzen da ia zer dagoen. Orduan, ipuin kontalariak eta horre gauzak arrakasta handia dekie. Begira, orduan informazioa fresko hementxen, eta bueno, datozen egunetarako ere, hementxen dituzue, bueno, egoitara mordoska, plano mordoska, guztia prest, ez da egun hauetarako? Bai, dana prest dekogu, eta bestela ez gara geldituko eze barik. Enkargauko duguz beste batzuk, osea, que problema barik. Zatik, zenbat jende espero duzue, aurtengo azokan hemen puntu honetatik pasako direla, informazio puntu honetatik, gutxi gora bera? 30.000 pertsona inguru hurbildu daitezke? Bai, gutxi gora bera hortik ibilten gara. Ze gaur justo, momentu batzuetan, arratsaldeko partien egonda tarte bat, ja aforoa ia plenoa egondala. Orduan, 5.000 pertsona inguru da aforoa, eta kasi betein ja. Orduan, gainezka egonda eta espero dugu asteburuan gehiago etortea, osea, bai, gaztauko dugu dana. Esan dezakegu orduan Durangoko azokako lehenengo egun hau 52. aldiko lehenengo egun hau jendetsua izan dela? Bai, beste urte batzuekin konparatu ezkero, bai. Gainera, beste urte batzuetan ikasleguna izan da lehenengoko eguna, eta aurten ikasleguna ez izan arrean, bai, jende mordoska etorri da, bai, asko nabaritu da. Bueno, eskerrik asko Ester, eta horixe ikasleguna bihar izango dela hemen azokan. Hori da. Hortxe, zalantzarik baduzue, informazio puntuan argiztuko dizkizue zalantza horiek guztiak. Normalean, arte eszenikoek San Agustin kulturgunean dute beraien leku hemen Durangoko azokan eszenatoki ezeneko gune horretan gaurkoan baina, antzerki kontuek eta arte eszenikoekin lotutakoek ahotsenean ere izan dute beraien tartea bertan aurkeztu ditu eta EASek, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak, aurten argitaratu dituen 2 liburuak, batetik Estereo eta bestetik Euskal Antzerkigintza 2017 txosten eta 2 liburu hauen egileak ditut nirekin, batetik Miren Gaztainaga eta bestetik Oier Gilan. Miren eta Oier, arratsaldeon bioi eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zeurekin hasiko dute pixa bat liburuan kontu hau Miren Estereo liburua argitaratu duzu aurten. Esan behar da baina idatzi aurretik, moldatu aurretik, zuk antzestu duzula, ez da? Obra kontaiko zuzin da bere historia. Bai, jakina, gauza da, 2009an estrenatu genuen lan hau, duela 10 urteia. Eta 10 urte hauetan erakusteko aukera izan dugu Euskal Herrian, batez ere lehen aipatzen genuen bezala, zirkuito underground batean, ze egia da, ez dela asko antzokitan mugitu, gehiago gaztetxe, kulturetxe eta lako beste espaziotan. Eta EASek aukera eman zian, Oier Gilanek konkretuki eta EASeren izenean, aukera Estereo lan hau liburu bihurtzekoa. Eta ordunetzako opari izugarria izan da, zeren zalantzari gabe nire lan kutxunetakoa da, sorkuntza, gauza askoren gatikan, ez? Genero hausnarketa bat egiten du, igual lehenengo aldiz nire burua sortzaile bezala arte estenikoetan ikusi nuen momentua izan zen, eta oso konten nagoela legia. Ez dakit alde handia egon den obra idatzi antzesteko edo obra idatzi irakurtzeko, zeuk nabaritu duzun horretan alderik? Zer horkatu? Ia nabaritu duzun alderik obra edo liburua idatzi, antzesteko edo liburua idatzi irakurtzeko? Ez ez ulertzen galdera, osea. Kriston zarata dago, Si, kriston zarata dago, bai. Ez da erosona. A ber, zerren diferentzia? Esan nahi dut, obra sortu zen nuenean antzesteko, ia esperientzia bere izan den, liburu idatzi duzuenen irakurtzeko. Bale, hor klabe badago, segia esan, obra berez sortzerak orduan, askoz ere garrantzi gehiago izan zuen, igual gorputzak, mugimenduak edo ekintzak berak. Zeren, aipatu bezala nire egun garizketan oso testu gutxiko lana da. Orduan, ia, liburu idazteko testu gehiago idatzi behar izan dut, antzestelana sortzeko baino, ez? Eta berez, hor dago, erronka potentea, Oierrek aipatzen zuena baitare, nola eman espazioa testu gutxiko lan estenikoei, ez? Eta oso interesgarria izan da, prozesu bezala, berarekin batera hau sortzea, liburua. Ze jasotzen du liburu honek esan nahi dute testua bai, irudiak baita, edo zela osatu duzu liburua? Liburua, zer jasotzen duen liburua? Liburua erosten duenak zer aurkituko du bertan? Nik uste dut topatuko duela ibilbide propioa eta berezia izan duen pieza baten barrunbeak, erraiak. Oso interesgarria da ikustea Mirenek esan duen bezala, ez da testu asko duen pieza bat, baina esperientzia osoan, bai dago esperientzia asko pieza horren atzean, eta hori da jasotzen duena liburua, ez? Mirenek kontatzen du batetik nola bizi duen berak oholtza gainetik lana, beraz, bere barrutik ikusi ahal izango dugu pieza, eta irakurlea izango da Mirenen barruan dagoen ikusle bat.
Gero generoaren inguruko gogoeta bat badago piezan eta berak Mirenek hitzez jarri du ere, referentziak eta bar aipatuz. Eta gero, hainbat kolaboratzaileren lanak, nik uste dut estereo nahiko pieza experimentala izan zela zentzu honean, eta liburua bera ere espiritu horri eutsi dio. Jatorriz, ez zeuden material batzuk sortuz libururako, ez? Katxali Miner, Miren Arbaiza eta beste kolaboratzaile batzuen buruz nahi naiz. Jokin Azpiazu, Oian Agarro, Uxu Alberdiren hitzaurrea eta Oier Egilaren hitzostea, eta bai. Bai, eta argazkiak. Azken batean hain bisuala eta poetika hain bisuala daukan pieza batek argazkiak behar ditu liburu batean, ez? Bai, eta era berean argazkia izan zalako baita ere sormen prozesuan bertan ere oso pieza importantea. Beraz, hortxe horiek guztiak jasota gustura geratu zarete, emaitzarekin, behin labotik ateratik ikusi duzuenean? Oso. Ni nago poz-pozik. Bai, guretzat, EAZren izenean esango dut, hastea esperimentatzen euskaraz, era guztietako antzeslanak paperera eramateko moduekin, bada altxor bat, ez? Eta horra postu bat dago, eta estereo bezalako liburu bat atratagoa oso pozik. Hori, askotan, kontsumitzaileek, ikusleek, irakurleek, kasu honetan antzeslanen kasuan ikusten dute eta hor geratzen da nolabait, ez? Hor eta buruan esperientzia hori. Kasu honetan aukera dute ikusitako obra hori bere barrunbeak eta eskuetan izateko, ez da nolabait. Nik uste dut EAZren lana oso aipagarria dela, zeren azkenan horrelako lanekin ere ikuslea hurbildu egiten da eta ulergarriagoa bihurtzen dira, bai gure ofizioa, bai gure prozesua, bai gure lana bera, ez? Eta halako gauza arraro edo urruti bat bezala gelitu beharrean, ulergarriagoa da nik uste. Eta transmisioa esango nuke nik, ez? Belaunaldi berriek eduki itzatela tresnak jakiteko zer gertatu den hemen, azken 10, 20, 30 urtetan, ez? Oraindik nik uste dut hutsune handi badakagula hor, nik ezagutze ditudanean antzezle berriak, hasten nahi dienak, konturatzen ez, agian ez dakitela adibide bat jartzearen eta Miren hemen dagoenez antzerki hori imaginarioa zer den. Eta oso importantea izan dira horrelako taldeak, ez? Eta nik uste dut transmisioan arazo handia dakagula, esan dezun bezala antzerkiak ez duelako berezko euskarri fisikorik, eta horrelako liburuek laguntzen dutela belaunaldi berriekiko ere transmisio lan batean. Hortxe, estereo, gaur aurkeztu duzuen 2 liburuetako bat, bigarrena bestalde, Euskal Antzerkigintza, 2017ko txostena da, pentsatzen dut oso bestelako liburu izango dela hau, ez da, Oier? Bai, orain lotura daka orain esaten egon naizen gauzekin, ez? Ze hutsune sentitzen ditugun Euskal Antzerkigintzan, zer egin dezakeen EAZek eta neurri batean egin dezakena da Euskal Antzerkigintzak bizi duen gure ustez egoera oso potente bat, sorkuntzan aldetik, ikusarazi eta iraun dezan tresnak sortu, ez? Iruditzen zaigu, uste dut aspalditik datorrela, jende askok eta belaunaldi askok egindako lanaren ondorio dela, baina azken 10 urtetan bai somatzen dela, beste modu batean kokatu dela Euskal Antzerkigintza kulturgintzaren testuinguru orokorrean. Eta modu potente batean, publiko berria erakarri dute azken urtetan egin dira antzeslanek, talde asko hasi dira soilik euskaraz lan egiten, eta euskaraz egiten sortze prozesuak, eta nik uste dut horrek eragin bat izan duela jende askorengan eta belaunaldi berriengan. Gero eta ohikoagoa da, belaunaldi berriek hastea bere proiektuak euskeraz, badagolako ja esperimentaziorako eta modernoak diren gauzak topatzeko bide bat euskaraz. Eta referente bilakatzen dira proiektu horiek, ez? Orduan, txostena dator pixkat panorama horri sostengu ematera. Ikusten degulako, iraun dezan eta ez dadin izan momentuko gauza bat behar degula zerbait egin, babes bat egon dadin horrek iraun dezan. Azken batean, naiz eta egoera potentea izan Euskal Antzerkigintzarena, jarraitzen dugu oso erdal merkatuaren menpe egoten. Dela programazio aldetik, dela zabalkundearen aldetik, komunikazioan aldetik, eta ez dator bat azpiegitura sistema eta kulturpolitika gertatzen ari den potentzial horrekin. Eta txostena dator ikustaraztea hori. Horregatik, egiten da adibidez, azken denboraldiko estreinaldien zerrenda bat, eta horrek bakarrik ja ikustarazten du zeaniztasun eta potentzial dagoen errealki taula gainean. Akaso indargunea horixe, dagoen sormen kopuru hori, dagoen talentu hori, eta ahulgunea berriz dagoen azpiegitura falta. Indargunea izango litzateke nolabait ere dagoen sormen hori edo sortzeko grina hori, dauden talde horiek, dauden obra horiek, eta ahulgunea azpiegitura babes instituzional falta hori etxek izango lirateke nolabait ere txamponaren bi aldeak? Neurri handi batean, bai, nik uste dut, kontu zibili bar garela, askotan jotzen deguleko erru guztia instituzioei botatzea, eta iruditzen zait,
badaudela instituzio publikoetan ere pertsonak, kulturteknikarek eta programatzaileak benetan ikusten duzela potentzial hori eta apostu egin nahi dutena ere, baino ez zaiena uzten. Osea, ez diela laguntzen ez azpiegitura sistemak, ez kultur politika berak, ez delako baloratzen iniziatiba propioa eta sortzailea izatea beraien lanetik ere, hori batetik. Eta bestetik, orduan, orokorrean hartuta, bai, sekulako hutsunea dago, zailtasun ikaragarriak ditugu adibidez, iristeko euskaraz hiriburuetara. Jarraitzen dugu bazterreko zerbait izaten, ez da publiko berria eramate duten antzeslanak bertakoak gehien bat euskarazkoak izan azken urteetan, ez? Orduan hor dago deskonpentsazio oso handi bat, eta uste dugu, eta txostenak hori adierazten dugu, gu elkarlaneako prest gaude, eta horri elkarrekin instituzio publikoekin batera buelta emateko prest, ez? Baina behar da txip aldaketa bat, errealitatea ikusi, baloratu sortzailei esker gertatzen nahi dena, azkenean sortzailek egiten nahi dira beren ahaleginaz guzti hau, eta merezi dutela babes bat eta trampolin gehiago merezi dituztela. Eta baloratzea esperimentazioa, baloratzea arriskua, baloratzea sortze prozesu kolektiboak, eta ez soilik takila, emaitzak eta komertzioa, ez? Oier eta Miren, eskerrik asko, gurekin izategatik esan liburu hauek biak EASeren estanean egongo direla, eskuragarri, azokak irauten duen bitartean. Ez dakitzuek bestelako parte hartzerik edo izango duzuen azokan uste dutzuk Miren baietz? Oierrekin batera gainera. Bai, beste bilera. Bai, ze gaude zeran igandean. Bai, mahai inguru batean parte hartuko du Mirenek. Zaldieroarekin batera. Zaldieroarekin. Eta Oierrek entrevistatuko gaitu edo dinamizatuko du elkarrezketa. Beraz, zuek azoka hasi eta bukatu biak egingo dituzu, ezta? Atea zuekin zabalduko dira eta itxi zuekin itxiko dira. Eta tartean espero ezagun pintxo batzuk eta pote batzuk ere hartzea. Aprobetxatzea zeuek ere, ezta? Miren eta Oier, eskerrik asko benetan geurekin izategatik eta esandakoa, bi liburu hauek EASeren estanean aurkituko ditugula Euskal Herriko Antzerkizaleen elkartearen estanean. Eskerrik asko bi hori. Eskerrik asko. Eta orain goazen azokaren beste guneetako batera izan ere iluntzeko 8etan itxiko ditu azokak edo landako guneak behintzat bere ateak, baita azokako gune gehienek ere, baina esan behar da, plateruenak gauean ere izango duela zer esanik, kontzertu egongo da eta bertan, Gobernors taldeak eskainiko du kontzertua, eta Gobernorseko ekindako Amaia Txintxurreta. Bai, alaxe da Txomin, hementxe gaude plateruenan Gobernors taldeko kideekin izan ere, gaueko kontzerturako guztia prest izten ari dira, soinu frogak egiten ari dira, gaur gauerako esaten zeniaten, ez da, ilusio berezi bat baduzuela. Bai. Denbora asko azken kontzertu eman gabe eta hola, eta gaur da gure diskoan presentazioa, 0 diskoan presentazioa, eta egia esan gaude pixkatu urduri, baina gogo askokin kontzertua jotzeko. Hori da, 0 izeneko diskoa, taldearen estudioko 5garrena, 10 kantu berri jaso dituzue disko horretan, gogoz zaudete, apur bat hori jendearen aurrean eskaintzeko? Oso gogoz. Egia esan da, ez dakigu zer nolako jarrera izango den jendea gugan, eta disko berri honetan, eta oso urduri gare, ez dakit, jendia, nola ikusiko ditun gu eta bai abesti berrik, abesten dituzten, ez dakit igual, oraindik ez dituzte jakingo abestiak, baina, Baina dagoeneko bizilik izeneko kantua, Diabolus kantuarekin ere atera duzue bideoklipa, horiek uste dut zuengan sentsazio onak izan zituztela, eta jendearengan ere momentuz behintzat bai, ez da? Bai, ni uste baietz. Bizilik atea genuen lehenengo singela bezala, dala diskoko abesti kompletona, esan dezagun, ez? Arreglo aldetik, ahotsan aldetik, eta bar. Eta gero Diabolus dela abesti zuzenago bat, ez? Eta kaina gehiago daukana. Eta, egia esan jendeai asko gustatu zaio, eta gude gustoa daude. Eta, gaur zuzenen, zemuz jutean. Gaur gaueko 10:00 hemen zuzeneko hori eskainiko duzue. Hala ere, galdetu nahi dizuet, entxeguak zuzeneko bezala bizitzen dituzue, desberdina da, zuendako? En serio. Aurreko astean egin genuen kontzertu bat hau frogatzeko, pizka guk frogatzeko baita ere ekipoa eta ensaio moduko bat alegian egiten genuen eta pizkat hori, ez? Sentsazioak gugan eta ez dakit nola frogatzeko eta ensaioak normalen nahiko lasaiak izaten die beste era bateko zera eta zuzenean gehiago mugitzen geha, Sua, ensaio lokalen ezin dira sua jarri, eta oraingo honetan jarriko ditugu, eta, nahiko gogotsu gaude.
Bueno, sorterik onena opa dizuegu, gaurko estoineko kontzertu honetan entzun duzue, sua eta guzti izango dela hemen Plateruenan Governors taldeak euren Zero izeneko disko hori aurkezteko gaur gauean 10:00 emango duten kontzertu horretarako. Hortxe beraz, gaur gauerako gonbidapena esan behar da baina, gaur gune guztietan egon dela zer ikusi, zer gozatu eta zer probatu. Esaterako Kabian digitalen gunean, Gamer Gela ekimena egin dute gune guztian zehar euskara eta bideojokoak biak uztartu dituen ekimena. Nola? Hemen erantzuna. Diskoak, musika, literatura, liburuak, baina bideojokoak ere badaukate beraien gunea, Kabia izenekoa, Durangoko azokan. Eta gurekin dago Urtzi, Game Erantsia elkarteko kidea, guzti hau kudeatzen, ezta? Bai, halaxe da bai. Goiz-goizetik eta egun guztian zehar hemen egongo gara. 52. azoka, aurtengoa, Sormenaren lurraldean, zuek ere bideojokoak Sormenaren lurralde horretan barne dauzkazue. Bai, eta guztiz beharrezkoa, isialdiaren beste gune bat hartzen duelako, ezta? Bai. Game Erantsia elkartea aipatu dugu, zuek kudeatzen duzue hau, elkartea zenba jente kostatzen duzue? Gutxi gara bera, buru belarri, 10-15 lagun gaude, eta gero, inguruan gerturatzen eskigun, beste 80 bat, eztabaidak eta sortzen direna, jokoi buruz hitz eginez, eta ibiltzen garenak. Ez da hor daukagu Telegram talde bat adibidez, eta egunero sortzen diren dudak, eta bestelakoa argitzen saiatze gara hor, bertan. Dituzu eztabaidak egiten dituzuela, jokoetan jolasten ibiltzen zaretela, bertan hemen Kabian zein eskaintza daukazue azokan? Saiatu bera adintarte guztitarako eta gustu guztitarako jokoak ekartzen, guztiak euskeraz daude hori bai, hasita dantza joku batetik, kotxe lasterketetako beste joku bat, estrategiako beste bat, eta danetarik ekarri ditugu doakoak diren jokuak, eta baita ere ordainpekoak direnak, ezta? Pixka bat, ahalik eta eremu zabalena hartzen saiatu gara. Burua hemen bideojokoak erakustea da, baina gero etxera joaten direnean, arratsalde edo goiz bateko gauza bakarrik izan, etxera doazenean, gure komunitatean sartu, euskarazko ze joku dauden ikusi eta jolastu ahal izatea. Jokutan jolasten zabiltzai bai? Ez naiz goratzen zelan dan izena, baina da naiz detektibe bat edo, eta misterio bat trenarekin eta harrapatu diote motil bati edo, eta nau begiratzen izan da eta dena. Eta oso kontzentratuta ere bazaude, detektibe lan horretan. Bai, eta oso zaila da eta ez dut asko aurkitzen. Zoko dituzuzuk bideojokuak? Bai, asko jolasten dut eta. Asko jolasten dituzun bideojoko horietan euskeraz jolasten duzu? Batzuetan bai, beste batzuetan ez. Erresa da euskarazko bideojokoak bilatzea? Ez zain erraza, ze gehienetan edo erderaz edo ingeles ez dira. Jo eta zu euskal kantuekin Kabia gunean bideojokoetan jolasten? Bai. Gustora zabiltza kontzentratuta? Bai. Ze moduz di joan, herri hori mugitzea? Gatsa. Zaila da? Bai. Batenekin zuek bideojokoetan euskaraz jolasteko aukera bat zegoela? Ez. Ez? Arritu egiten zaitu horrek? Bai. Bideojoku gehiago beharko genituzke euskeraz? Bai. Tamalez gutxi ondinon, ez? Baina, ez dago gaizki eta bai dela, Durango plaza ona dela, material berriak eta aurkezteko lekua, ez? Eta ezagutzeko be bai. Zein da joku arrakastatsuena edo jendeak gustokoen daukana? Dudarik gabe, Kabia gunean behintzat, Supertuskart izango nuke dela arrakasta gehien daukana. Kotxe joku bat da, euskaraz, doan, jendeari asko gustatzen zaio. Euskaraz eta doain aipatu dituzu, ez da erresa izango euskaraz jokuak bilatzea? Bez, katalogoa pixkanaka badoan ditzen, baina, ez dakit 15 bat esango nuke daudela asko jota. Tamalez ez daude, baina horretan saiatzen ari da, ez? Gero eta gehiago egon daitezen, eta guk gure kabuzari gara egiten lana, baina badaude baita ere hemen inguruko hainbat enpresa euskaraz ateratzen ditugunak, eta hori bultzatzen ahalegintzen ari gara.
Hemen bertan ez dakizuek bideojokoen prozesu guzti hori erakusten diezuen gerturatzen direnei edo? Ez, hemen batez ere jolasteko dago eta txikienek eta, ez horren txikienek ere ikusten dezaten badaudela euskerazko jokoa, ze askotan joku berdina ez dakite euskeraz dagoenik ere eta orduan hori garrantzitsua da guretzat. Zuk aipatu dituzu txikiak, hain txikiak ez direna bertara, gerturatzen direnean joku horietan jolastera eta euskaraz ikusten dutenean, ze aurpegi edo, ze impresio hartzen dute lehenengo momentu horretan? Bai, zaharrenak dira harritzen direna normalean, ze ez dute espero. Txikienak naturalago hartzen dute, jolastu nahi dute azkenean, da sartzen dira, eta euskaraz dago primeran, ezta? Eta hori da, bai. Zein helbururekin zatozte aurtengo Sormenaren lurraldera? Jendea harritzera, erakustera euskarazko jokuak badaudela, animatzeko, jolastera, hau beste modua dela baita ere euskal kultura bizitzeko, eta hori erakustera. Animatzera jolastera. Zein jokutan, jolastu ahal izango dute bertan? Bai, Stepmania, Super Tushkart, Drive, Zero AD, Super Tush baita ere beste bat, ez dakit, pila bat daude. Ikusleok heldu gara gaurko saioaren amaierara. Minutu gutxi barru itxiko ditu ateak Durangoko azokak, itxi bai, baina bihar goizean 10:00 puntuan berriz ere zabaltzeko. Esan gainera, bihar ikasle eguna dela, eta horrek esan gura duela, hemen Durangoko azokan haur eta gaztetxoendako ekitaldi mordoa egongo direla. Beraz, etor zaitezte bertara eta bestela guk emango dizugu horien berri. Eskerrik asko beste behin gurekin bat egitearren, gogoratu berriz ere azokari oraindik 4 egun geratzen zaizkiola eta beraz etortzeko aukera ere hortxe duzuela eta gaur saioa amaitzeko egunak emandakoaren errepaso bat eskainiko dizuegu, laburpen txiki bat. Bihar arte, ondo izan. Kanonak mamu, gure beldurren jabe, eta gudamu arrazoi otoi, okazoik beldurrak usatzeko. Egingo banu formak bihurtu azertz, izlada bat ametz, krizketa bat dut beldurren, kontrako armatza taulana izelako, izpiluentzako, askorentzako. Beldurra den terapian ezurretan nahi gaituzte begiakotz zuzen zorrotz nire korputz dena arrotz non nago zein naiz ni